Kaixo, Arrate naiz, Andoainen bizi naiz, eta iraian ireki nuen blog bat, arrateren sukaldea blogspot.com. Blog hau euskeraz da dena, eta hainbat errezeta ezberdin daude. Hemendik animatzi zuet bertara sartu, eta begiratzea, errezetaren bat gustatzen zaizuen ala ez. Orain gontan ekarri dizuet piper gorrien budina. Niri ikaragarri gustatzen zait, lagunak etortzen diranean etxera bazkaltzera jarri izan dudet eta asko gustatu zaie. Bertarako osagai hauek ditugu. 2 piper gorri, natapotetxo bat, ogi xigortua, momentuan xigortu dut, 6 arraltza, amona eskarrik asko arraltzangatik, hemen musu bat, eta gatza, piper beltza eta perrejila. Bueno, hemen dauzkat piper guztik txikituta, kenduzkiot hazi guztiak, garbitut jutunto, eta bota ditut honean, eta ditut batidorakin ondo txikitu, pure bat egin arte, bai? Hartu ditut lau oiharaka da, hemendik, eta jarri ditut hemen. Honea bota dut, olioa pixka bat, eta perrexila. Nastuko dugu ondo, eta utzi egingo dugu alde batera, gero erabiliko duguta. Orduan, honi botako diogu. Piper beltza, 5 bat buelta, utzi gora bera, eta gatza. Bota gatza, zati behar du. Orain, hemen utziko dugu hau pixka bat, eta 6 arrautza botako ditugu honea, eta egingo ditugu batitu. Hemen dauzkat 6 arrautza, eta ondo batituko ditugu. Orduan, orain, hartuko dugu hau, botako dugu honea dena, botako dugu arrautzak, eta egingo dugu lehenengo nahastu pixka bat, bai? Nahastuko dugu, ondo, eta orain botako dugu nata. Nik ez diot osoa botatzen. Gutxi bera 3 laurden dola botatzen ditut, bai? Gutxi gora bera, ez haitu neurtzen zatik. Ez du pena merezi. Dena botatze bali maia zure ez du inporta, baina niri gustatzen zait piper gustu edukitzea. Askotan potezea dozen lekuta, eta atatzi zuen budin bat, ez dakizudan arraiana, o dan piperrena, o zerena. Eta asko botatzeie, eta gero ez dauka zeren zaporerik, bai? Orduan, hau ja, eginda dago. Orduan, hau egin beharko duguna da moldez berdinetan jarri, baino marian sartu, 180 gradutara, eta 40 minutu eduki. Egite badezu flan bat izango baliz bezala, egin daitekela, berdin, ba igual denbora gaixo berko du, 45 minutu edo horrela, bai? Orduan, hau egingo genukena da jarri eta baino marian sartu. Nik ja eginda daukat, goizia gozrekin naiz dakin haitu naiz, txintxo. Orduan, egingo duguna da nik egin dut individualki ite bali maztu, atatzen dira 6, holako 6 pote. Eta egite badezu flan hondigua, igual, edazke pixka bat behixio, baina bai, razio bat txikixoa izango da. Orduan, oin egingo duguna dela, gutxi bera nola ze aurkezpen egin dezakezuen, bai, hori da bakoitzaren gustora, bai? Orduan, flana egingo duguna da desmoldatu, jende asko gurina botatzen dio moldeari, nik ez diot botatzen. Zergatik, ja koipe gehiago sartzen diozulako eta zaporeare ezberdina daukalako, bai? Orduan, gole botateratzen zaigun. Behiratea zaigu. Bueno, guztien dugu hau, orduan, hau horrela daukagu, bai? Eta orain, botako diogu leheno erreserbatuta uztea geneukan hau. Orduan, hartuko dugu pikin bat, eta botako diogu gainetik. Hori, bakoitzaren gustora, bai? Batzuri usazaile asko, beste dieten beste. Txiko dugu horrela, gehiagire ez bota nahi, bai? Horrela, bota diogu olioa pixka bat piperrei brillo asko ematen diolako, eta politia gelditzen delako, bai? Nahi badezue perrejillo fresko hartu eta geixio bota, hoi bakoitzaren gustora.
Eta hori xigortu atera behar baldin badezute, nik ja egin daduka lehenagotik errezeta delako, baina egin dezakezutena da hori xigortua utzi eta momentuan xigortu. Zartaian, holatako dezulako beroa. Orduan, egingo deguna da bat txiki bat eta handi bat. Bat egin dezakezu hemen ondoan jarri biak, edo nik horrela ateratzen dut. Bat hola sartu eta bestea horrela txikiagoa. Begira, nahiko polita gelditzen da, bai? Egin dezakezute budin hau beroa dagoela salsa hotzean bota, edo budina hotzean eta salsa berotu eta gainetik bota. Bueno, horrela geldituko litzake platera, bai, nik esango nizueke, komentatuko nizueke budina beron ateratzea eta salsa hotzean. Eta hobia momentuan xigortzea, hola epela eta kontrastean litzake eta goxoa gelitzen da. Orduan, hemendik eskerrak eman nahi dizkizuet, blogean daukazue errezeta berdina, ikusi nahi badezue, eskerrik asko denai eta espero dut gustatu bada izatea. Mila esker, aio!